Eta txarritokiak asureko? Edo hori gorta barrun egoten zen? Txarritokiak gorta barrun egoten zen. Akite ban bere lekuen? Aparte bere lekua. Haintze zegoen atxali jateko. Atxali ekuen du behin bizintzen da argolik eta atxala jaten etaten du. Bai. Eta zer zan atzala hori? Atxali atxak emoten du, horako zer bat. Bai, bellota. Bellota. Hori ze, bai. Atxala esaten dut kasu erreri. Atxalie. Atxalie. Bai. Eta hor duen atalaten zendu esan txarrik eurek hori jateko? Hori jateko. Bai. Hori gara, posi jaten hori. Claro. Bai. Eta osantzean txarri eta zei jateko emoten zentzen, osantzean zeuek preparata, osalea, edolako... Arturune. Uretzan aztente eta... Berdurak edo, alabaz edo... Edolako zeres da... Zorretzen zandara jaten. Bai.